Bueno, hemen, 29. limitea, edo limiten horrietan 29. ariketa azalduko dugu. Bueno, hemen eskatzen digute kalkulatzea A eta B parametroaren balioak, limite honen balioa 3 biren izateko. Bueno, zer egin behar dugu? Bueno, 3 biren izan behar da, gogoratzen dugunez, borrengot, eta lehenengo gauza da kalkulatzea limitea, posible bada. A eta Bren arabera geratuko zen limitea kalkulatzen badugu, eta gero, ekuazio bat sortuko zen hor, berdin 3 biren eginez. Baina, limite honetan, ditugu, errokarratu bi kentzen, eta barruan bigarrameako polinomio bi. Horrek esan nahi dau, x infinitora doanez, biak dira infinitoak, hau da geratzen da, infinito ken infinito, baina infinito biak maila berekoak dira. Taron, zer egin behar dugu? Indeterminazioi desagertarazteko egiten duena da bidertu goian eta behian honen konjugatuaz. Beraz, limitea x plus infinitora danean eta daukagu erro a x karratu gehi 3x ken erro bi x karratu gehi 5 bider erro a x karratu gehi 3x gehi erro bx karratu gehi 5. Zati erro a x karratu gehi 3x gehi erro bx karratu gehi 5. Zenbakitzailean agertzen dana, biez gaura berezia denez, karratuen kenketa geratzen da, eta daukagu. Lehenengoa berbi, erro barrukoa geratzen da. Bai? Ax karratu gehi 3x. Ken, berriro, barrukoa geratzen denez, bx karratu gehi 5. Zati, erro, ax karratu gehi 3x gehi erro bx karratu gehi 5. Kaso honetan, goian agertzen den polinomioa, simplifikatzen badugu, ebazten badugu geratuko da. Limitea, plus infinitora danean, a ken b x karratu gehi 3x ken 5. Zati erroen batuketa. Ax karratu gehi 3x gehi erro bx karratu gehi 5. Segatzen da? A ken b 0 espada goian keko dugu bigarren mailako polinomio bat. Vale? A ken b 0 bada goian daukagu lehenengo mailako polinomio bat. Limite hori, hasierako limitearen balioa 3 biren izan behar denez, bai? Hau da, emoten diguten datua, limite hau existitu alizateko, infinitoen konparaketa egiten dugunean, goian, aken b espada 0 geratzen da bigarren mailako polinomio bat, eta bekuak, direnez erro karratu eta barruan x karratuak, geratzen da lehenengo mailako polinomio, polinomio antzeko gauza bat, lehenengo mailako izango basan moduko. Horrek esan nahi dau, aken b espada 0, horren limitea infinito izango zen. Beraz, derrigor, aken b 0 izan behar da, aukera aukitzeko limitea 2 eren izateko. Bai? Orduan, lortu dugu ja, alde batetik. Aken b, amedipinekot, aken b izan behar da 0. Hau da, a eta b bardinak izan behar dira. Vale? Orain, aken b 0 bada, kalkulatuko dugu limitea. Vale? Orduan, hemen ja, suposatzen dugu aken b 0 dala. Ze bestela ez dauko zentzurik. Ezin izku izango zen. Vale? Aken b 0 bada, a berdin b da lehenengo ekuazio bat. 2 letra eskatzen direnez, normalean 2 ekuazio lortu behar ditugu. Lehenengoa atara dugu ja. Eta bigarren aurtengo dau, limitea kalkulatu ondoren, berdin 3 biren eginez. Horren, geratzen da benetan, limitea x plus infinitora donean, eta bian geratuko da, 3x ken 5, barkatu, zati, erro a x karratu gehi 3x, gehi erro b x karratu gehi 5.
limite honetan ditugu maila bereko infinitu bi zatitzen. Goian lehenengo mailako polinomio bat, eta behian errokarratu barruan bigarren mailako polinomioak. Beraz, kasu honetan geratuko da. Arbuiatzen baditugu polinomio bakoitzean maila txikiko gaiak geratzen da. Beren limite x plus infinitura danean, 3x zati erro a x karratu gehi erro b x karratu. Hau da, 3 zati erro a gehi erro b. Zerretik, x karratu kanporatu itzen dugu, beraz, x ageratuko zen, x erro a gehi x erro b, beraz, x-a simplifikatuz, geratzen da, 3 zati erro a gehi erro b. Bueno, a eta b, hau izan behar da, 3 biren. Beraz, hemen dugu bigarren ekuazio. Horren, ebatzi behar dugu sistema. Baina, a eta b bardina badira, zer daukagu? 3 zati bi erroa izan behar da 3 biren. Hau da, erroa bakantzen badugu, geratuko da 3 biren berdin 3 erroa zati bi. Hau da, erroa geratzen da bat, ze bi hau ona eta hau ona 6 zati 6 bat emoten dau, beraz a, izango da bat berbi, bat. Bat bada, a eta b bardina direnez, b ere bat izan beharko zen. Hemen, ariketa honetan, beste ariketa batzuetan erabiliko dugun prozesu bat, taktika bat erabiltzen da. Bat, gauza bat, adibidez jarraitu izateko, deribagarri izateko izango dana, hemen limitea 3 biren izateko, limite hori lehen existitzeko a eta beren arteko baldintza bat atarako dugu. Kasu honetan, hementxe aken b 0 izatearena, ze 0 espadago, 0 espada x karratu da goiko polinomioa, beraz, limite infinitu izango zen. Beraz, behartzen dugu aken b berdin 0 izaten. Eta jarraitzen dugu baldintza horrekin aurrera. Eta gero, egiten dugu limitea, eta amaieran, kalkulatzerakoan limitea zenbadan, berdin esaten digutena egiten dugu. Beraz, holan, bi ekuazio horiekin ebazten dugu sistema. Kausetan sistema simple izan da, ze a eta b bardinak izan behar direnez, lortu dugu a bat izan behar dela eta b bai.